orburuak zubietan? Ez. Eta zein zuriak? Horiek hartzen dizkigute Naparrotik. Bai, bertako gizon bat kontaktua mantentzen ditugu. Bai. Eta, bai. Eta hori eskaintzen duzu, eso, baina... Bai, webgunean bai. Bai, ez? Bai. Orduan, jakin, hori da, horrek orburuak eta naparra diela. Hori da. Itxura bintzatik ikusgarriak eta. Eta baina ni hori gustatzen da. Baude batzuk oso handia diena. Bai, batzuk azaltzeak uston buruak. Bai, baina holan bilduak nahi hori ditunik. Eta, lehen egon gara, horre Xixakin mendiko, udaberriko altxorra. Eta hau da, udaberriko beste altxor presieta. Hau, nik uste dut, belarritakotan jarrizkero lan eraztunetan. Salduko leak. Seguru, bai. Hau edia malkoi jarrak, sauna dira. Hauek erabilizan ditu txorienen, behinero bi aldiz. Eta hauek daukatena da, saporien aldetik, saporia ikusgarria, baina gero testura hori. Hau, ez da gozi behar, ezer, oso denbora gutxi. Ze hau egiten dena azkenean, kabiar berdea ditzen zaio. Bai. Zeiten da, lehertu hola nagoen, plof. Bai. Eta, da, gutizi bat. Ni iruditzen zait, plater bat, eta hori, da sasoikua, hau da orain. Bai, orain da horregatik, jendia egotea honen zai, eta denbora tarte hortan egotea jarrakin bueltaka. Eta horrek danak holan saltzen dituzue. Zuek hau saltzen duzu holan. Bai. Etxea iritsiko litzaieke horrela. Hola xen, bai. Ja, lana... Gukina, bai. Bai, makin zeizatean, etxea iritsi, unibertsitatetik edo lanian ibilita, eta ja dakazu ontzia prestatuta etxean. Aztezean... Ongi etorriteko. Ongi etorrita. Telebista horrean jarri. Bai. Eta ez aspertzen. Orduk, bai. Hemen ikusten da, hau ateatzeko. Hortik berdeu kilo bat, osoik. Osea, hau da kilotik ateako litzakena. Ez dezema, egun da piko. 160 gramo. 160 gramo kilo bat. Bai, hori, hilarrakin, da babakin, da hori gertatzen da. Askotan, zuke ikuste oso kriston ontzika, eta ero jasotzen hasten zen dena, eta gertzen zaizu esertan. Baina gero azkenean, esan hori behintzat probatu behar duzen produktu bat da, Eta, era asko dabe, baina nik kozinatu ingo nukena da, egin behar duzue 2 minutu, gehiago ez ditu behar horiek, ero sartaian urdaiazpikoa baina oso gutxi bota zaitu, nik ikusten ditu batzuk urdaiazpikoa janite dio zaporia. Bai. Tipula, holako behitu, tipulin pixkat, erregozi eta sartaian baita egozi gabe, ezer gabe oso goxua, bestela barazki salda bat, o saldatxo batekin, guk hemen lekak ibilitu salda batekin, salda hori maizena pixkatekin loditu, gatz puntu bat eta eman, eta han sartu, eta arrautza batekin, baina minutu bat, gutize bat. Bai. Guk, nola prestatu, hemen arrautzakin, patatak... Hoi da, bai, jarriko jau patata, bai. Base bezala eta gero hoxen. Hilarrain eta bukaeran arrautzatxoa gainagota. Bale, zu nahi jarri lanien. Bale, zu berriro txikitzen dut ipurina? Ni patata, bai. Ez dago problema nola ze. Hortan, moldatzen ez. Bale. Gure lan hau da, ibiltzen egan da. Irinek eta alakorik ez duzu esatzen, ez? Artu irinek eta alakorik oraindik ez, ez? Ez. Espa, ideiaik ematen, ze bestela zure gurasoak horrego isulikoteko txiki hori, beste ideiaik ez eman horri, ze bestela erotuko gaitu. Bai. Baina, nik uste dut, azkenean, hor, zuek ikasten jungo zarete, suposetu azkenean zerbait dana berria izango da zutzako. Bai. Eta... Bai, oain demorakin moldatu, ze eskatzen duten, zer ez, ze jarri zeken du. Eta geroko, biharko eguneako ideiarik eta lan baukazu, etorkizunea ez dakit, oaindik honekin ja... Honekin, bai. Aldi beren, unibertsitatean hau eta nahiko lan, bai. Ikasten zaude, zer zaude ikasten? Psikologia. Bai. Eta, bada, hilarrak jorratzen, ibili aletzen, da bitartean ikasten, ero... Bai, hola ibiltzea. Humoria gogua baldin baukozu? Bai. Eta biharko egunean nola ikusten zara gehiago? Baserriko produktu usatzen, ero ikasten nahi zaretenan lanen? Ez dakit, askotan galdetu jate, baino duda beti, ez dakit. Sorla martxan ikuste holakotan. Ondo daukasunez beti baserria hor izango zula beti, ez? Bai. Eta azkenean, eta aukera honekin nik uste dut, azkenean etorkizuna izango dela.
Ez eta nahiko nuke merkatuak eta ez bukatzea inoiz, azokak eta hori jarraitzia. Baina, bueno, beste aukera badau, ez, azkenean. Kanpotik gero lan, inundi gero, Madriletik aparte lan urrutien nundi bialdu eskatu dizute? Barcelona, Madrid-Barcelona. Madrid eta Barcelona, Bai. Eskaria hundien. Eta Alicantetik beste behin, bai. Eta ez eskatu zuten horiek? Eskatu bet denetik. Denetik nola dakeen 50 € baino gehiagokin. Claro, bidalketa gastuak. Doainik, eta bueno, azkenean. Bai, iten du kriston kontra. Bai. Hori zen bat zuen. Eta hor dako ze kaja nola bialtzen zu hau, jendeari nola iristen zaio etxea? Ze kaja berezi die o nola juten da? Hemen gertun, ni juten naiz atxaletan hartu furgoneta, eta poltsatxo batzu dazkau, telazkoak eginak, eta ordu nite egiten poltsartan eman, eta esate, bueno, urrengo erosketa egin behar batzue, bueltatzea zue poltsa, eta nik beste bat ematen zuen, poltsekin nite dero. Oso ondo. Eta gero kanpoa kajetan bialtze dugu. Eta hori asterokoa eskatzen duen nahi be, poltsetan juten da, normalen? Asteroko, hori daukatena otzara asterokoa, hori poltsetan? Bai. Eta banaketa zukete zu baita? Bai. Erki. Ondo. Ez da, orduan, bueno, hemendik zure irakaslei da dei bat ingo die, eta izue aprobatu diezu, merezi du. Ez daukat denbora ikastu. Bai, doble meritua dauke beste baino. Neska, hau ez erregosten sartai bat nahi dituzu baita, ez? Erki, bueno, bizitza hola entretenitu, holako behar da. Azte bukaretan mintzak jai ingozu, ez? Bai, larun bat igande jai. Larun bat igande jai? Bai, batzuta jute gero aita edo da mailaguntzea, merkatua, larun bata, baina gara. Baina, bueno, merkatuak goizez bakarrik ongo dira, ez? Bai, ordu bikaldea izte ditu ella. Eta horbe, bueno, sasoiku, ez? Merkatua emate dute gurasok eta... Bai, nire antzeko, ibiltzea. Bale, abengo film moztu. Bale. Hemen ja erregosten jarriko dunik. Bai. Baserrian izena nundi datoren? Amerikoikoa hori badakizu, Baserria beste batzuna zan, zuetako beste bizilagun batzuna. Eta gainela urte batzuk, unai jaiotzeko zen nian edo. Bai. Aitak eta erosi zuten eta izena gorde nintzen. Osea, ez da... Bai. Eta aita eta baserri mundutik zetozten hendik? Bai, bilak, bai. Ama zuietakoa eta aita hernialden baita ere baserri girokoa. Bai. Ordan ez zuten ezagutzen zuten mundu batera botatu jurtzen, ez? Bai. Bai, azkenen merkatuko gauza dator birramonan hasi izan. Bai, zuken lehen postu zuten? Donostin, bueno, postua ez, oio jutezian astu hartu. Bai. Eta antxe, saltzea. Argazkirik ez daukezu horrela? Egon goia, baina... Lortu behar dira, zolako argazki bat lortu behar dira. Eta hor, ama kontatzeit, hor, saldu baino gehiago zala kamilloa. Ekartzezula txokolatia, zukria... Trukia, bai. Eta gero ja amonak, postua, San Martinen. Fijo, ja. Eta hori da itxak hartu dena? Hori da, eta gero amak grosen nintzun beria hartu. Grosen zen merkatu da, hori... Bueno, ez da gizuna, gros da, Donostiko auzoak, justo ondartza da honan kubo hori nola, kursala, bai. Gentiak holan idei bat. Eta hor merkatua dago? Bai, hor txofre inguruan Nafarra bera plaza da, plazatxo batian. Bai. Eta mugimendurek eta, azkenean gehienak ezagutuko da San Martin, Bretxa ezaguna dira? Gros da gehiago bertakoa jutean, eta oso politia da bisitatzeko. Bira, hori ez dut ezagutzen. Bai. San Martinen guen dakaula toke moderno bat jarrita. Bai. Eta gros da oso politia, lehenoko tokiakin, bai. Bi horietan dauzkazue, aizue. Orduan, bakizue, erotxetik, nahi gauzue, gerturatu. Eskatu internetez. Eta esan duena, leku guztita Madrid eta Barcelona bialdu badute, nora ez. Eskaria hundi bat, berrota marrotik gora, eta listo, dena pozik. Zuek eta beraieke bai. Bale, hau listo. Bale. Eta nik inuan egun baten da, leka hauekin, hau inaldala baita likuatu inaldia, eta hemendik egia esan oso gutxi ateratzen da, Eta likuadoran ondo, bestela birrintzen baduzue inbardana ero iragazi, ari pila bat dauzka, eta holako pure antzeko bat inalda, eta ero nahi bozue, ilarrak ero gainean, saldatxo batekin ero hemen pixkat erregozi ilarrak,
eta listo, oso goxua gehatzen da. Eta bestela, hemen guk egin duen materialekin, risotto bat. Ilarran risotto bat. Hemen likuatu genduen, da urra bota genion gero, eta limoia salakin da, eta geratzen zen bixi puntu bat egin da. Zaporea handi amate dio. Bueno, patatak hemen, da ero bustingo itxugu pixkat, ez? Bai. Denak beste, kabitxu gure? Ja, jarriko itxugola. Kabitzen dira. Etxen zukalden da biltzen za? Batzutan, bai. Eta denbora nondik gotatzen zero. Aldan tokitik. Eta hobirik eta denbora ibaukazu hobit da? Kirola. Bai, uste zen, ematen jaso? Hola pixkate deskonektatzeko? Bai. Bueno, inguru hortan, mendialdea antatza eta horre, mendi txikik, baina... Bai. Pinoi, baina ez da horre jarri behar dizuet da zuei errastegi, ez? Bai, txusitzen nahi dugu, dena. Bai, pena, ze hori inguru hainik nena egin esan hortik asko korrika ibilitakoa naiz, bai. Eta pista polita askoa daudean, da... Pinoi arte, nolan udara aldean, behitu, ibiltzeko handik itzaletan da, ondo dago. Eta baina joku pila bat ematen, azkenean, da mendi txiki bat, baina ez da hemendik egon, jantzi hemendik, buelta eman, ez da izer. Bai, gero azka pare bat eraztun. Bai, hori da, bueltak ibiltzeko eta... Eta joku ematen du, Bueno, baina hemen pixka dau patata utziko du egiten, minutu batzuk. Eta ero, ja ergina da honean, azkenean hilarra bota eta... Arrantza. Eta listo. Ordan, utzi guzu hau pixkat erregosten. Hau fin moztu dula, 8 minutu asko jota. Eta listo, gero gatzan boteko. Bai. Zemuz da den hauek, nik uste dut bado dela. Labanak inago bena... Ondo egin da nahi oso. Bale, gatza botako jo igual oin pixkat? Bai. Gero... Bale, orduan? Jarra bota. Etxean esango dut beste zula zarrain eta... Zarra egin martoz. Eta hau da, Malko Ilar famatua. Ikustu zuen, tamaina... Tonek jendina lehertu. Hau, horrela gordine jatea bada. Bai. Gena dauka zaporeko oso goxua. Eta arrotza zituen botako dugu, ez? Zemateko lana junda hor? Ez dakit, egia esan ez dakau kalkulauta. Zima denbora ez? Ez. Zimaz, egin barra da. Karrotza berta botako jo, ez? Bai, oida. Bertan, zeion. Ni bertan botako jo, ja. Bai. Batekin bi botako izu hor bez? Eta edo tapa jarriko jo eta kusa hor. Eta hau, sartaitik bertatik behaten badu be. Ez? Bai. Frutarbolak eta badauzkezu baita, ez? Ego aizkaintzen duzu frutak eta? Bai. Guk ez azkagu, iten duguna da auzoko batik entzeiska, sagarrak eta. Zer eskaintzen duzu hor? Sagarrak, edo zela bezu jo? Bai, sagarra, limoia, fruta ez dakago asko, Limoia baita? Bai. Jo, sagarra eta limoia. Bai, gehiago... Fruta nik uste dezet. Limoia, Bai, bertakoa. Eta ze mozkoa? Ona. Bai. Izo, aprotxatu. Eta honek oin, hilarrak omen irekin ingo du, arrotza beharko du pare bat minutu erolan. Bai. Eta esan dakoa, hau nik berotu bakarrik egiteakin nahikoa da. Egiten baduzue kipulakin da bakarrik urgabe eta behain alda, bi buelta eman, eta hilarra hauek inda daude. Eta gero bertatik, platerian nik hau, maira holan egon. Bai. Sartaian bertan egon, txak, eta jarri. Bestela izaten baduzu olako termomis bate olako aukera, baldin badukazue temperatura basuan egiteko arrautza, gero eskalfatu, urrontan eskalfatu inaldaia baita, arrautzak, eta gero patatakin erregozitakoa, gero arrautza bat gainean jarri eskalfatua, joku pila bat emate dute. Baina hori da, hau da gutizi bat. Bai. Probatu beharreko, Badakizue, apuntatu, nola da webgunea? Loratu.com, bai. .com, listo. Bai. Sartu hor eta ikusian zer daukaten, sasoikoa, eta hau badaukate orain.
eta gaina hola saltzen dizute, bandejatxoa, eta hori probatu benetan, gomendagarria 100%. Eta normal ilarrak gutxi behar dute egosten, hauek ezerrez, ezerrez. Salda hon batero ura honekin pixkatolan irekin aldi bat eman da, nahikua da. Izena, nondik? Loratu. Loratu, na? 1000 buelta eman da, Bai, nahi genuen izen euskalduna dukitzea. Baina gero, hasi ginen, lanabesak eta holako burunekan lanabesen izen bat edo aitzurra, hola, bueltakan ebile, baina, karo. Esadeziaten arrate, TZ eta holakoakin kontuz, ze kanpoako ez diain errexak eta gero baita ere, igual, izen bat opate zenun, baina ja interneteko dominioa... Erregistrota, zen, zerbait. Eta azkenen loratu. Loratu ekin ez egon ezer. Oida, bai. Polita, izena. Ez baina bada hori gauza, izena ana... Bai. Eta postuak eta gurasonak eta bat izenik? Baserrian izenak, Amerikoikoa. Amerikoikoa, biak? Bai. Horrekin aitak ez izan ezan, honi be, webguneari Amerikoikoa jarri behar. Bai, baina ez zan atraktiba ez da Amerikoikoa ez. Nik uste dut, hola, izen motz bat eta hobetan? Bai. Gero, inerik ez izatea, eta holako bez, azkenean, zegoen un saldu behar duzun. Bai. Nik lagun bat daukat, lehioak eta iteitu, eta oin arte, gaztaineta zan, oin gaztaneta. Oida, eske... Gaztaneta. Bai. Eta esate genuen, etortzea madrekoa eta apostua nahitak izen bat esan eta beako batzeko, ez? Esan ezkeo aitzurra ez dago batuko. Ez dago eratu. Esango ez, aitzurra... Bai, nola jaztea, nola da... Aizurra! Oida. Aizurra eta figor. Bai. Kanpora juten zenea, el figor. Eta, bueno. Izue, nik honi presi pixka botako nioke, kolori emateko, eta ezer gehiago ez. Hau badao. Ekusi, hau batatzi izue, maian erdian, betiko, oia ez duzu esaltzen, Oian, koizlo ekologiko mateo bilate berko zo. Bueno, ateako du resi etxu bat igual. Bai. Adar, plater batea. Ez duen apurtzen. Arrautzaik ez dago, hemen arrautza jentiak ikusi, arrautzak ez dago eskazu eginek, ez? Arrautzaik ez. Saltzen? Bai. Saltzaitugu larrian, ibiltzaian. Neskona, olioena, bai. Ba, zuenak ez dira? Ez, zizurkilgoa bia. Hortukoa? Bai. Ba, aizue, ikusi zuzue, zer errezeta honek ez dauka inungo misterioik, merkia, merkia patatakin eta hori, eta, hilarra diolan gazti, baina hau gutizi bada. Azkenean batzutan ematen digula, ez da, zeharrai erosteko bisiko bat ero? Bai. Hau, probatu behar. Bai. Zarezka, nik, eta baina. Zeldurra. Apuskatu emarko esan dena, ez? Bai, zede. Lehenko hilarra. Oia, hilarra probatu. Lehenko hilarra probatu. Los. Apuskatu iten dira, ero zapore goxua. Bai. Dultzia. Hemen, oin inberdana, dana apuskatu. Aztu holan. Bildur gabe eta ero, pixka danetik hartu. Pero... oso gozua. Oso gozua, hauek. Benetan, apuntatu. Loratu eta etxeara emate izute. Berdin da nongo, ez da hemen bakarrik Donostia alde hontan. Edo zein tokitara gerturatu bila bereia. Zuek eskatu. Eta probatu. Oin postria.